naiz eta gaur petizioak egingo ditugu. Lehenik osagaiak esango ditugu. 4 arrautz, gatza apur bat, litro laurden ur, 100 gramo gurin eta 160 gramo irin. Lehenik ura, gurina eta gatza sukaldeko rebotan sartuko ditugu. Dira 5 minutu eta orain irina botako diogu. Irin guztia. Un segundo. Eta abiadura lau. Basta. Segundo pasa direla, osten utziko dugu masa. Orain arrautzak irabiatuko ditugu. Bale, eta orain batitutako arrautzak botako ditugu banan-banan. Eurea eginda dago eta orain plater batera aterako dugu hoz dadin. Orain, ore zatitxoak jarriko ditugu. Eta bitartean, labea berotzen jarriko dugu. Labea berotu da eta ore zatitxoak jarriko ditugu labean. Eta beste.
Basta! Gure petizioak eginda daude eta guain nataz beteko ditugu. Eta bi. Eta orain, azukre hautsa botako dugu amaitzeko. Ona egin!